gaurko osasuntsu eta pozikeko programan gaixotasun kronikoen prebentzioa arituko gara. Eta horretarako Irati Ruiz medikua dugu gurekin platoan. Kaixo, Irati. Kaixo, itxaso. Orduan, zeintzuk dira gaixotasun kroniko hauen artean ohikoenak? Gaixotasun kronikoetan ohikoenak batez ere bihotzeko gaixotasunak dira, minbizia ere, diabetesa, obesidadea eta gaixotasun autoimmuneak direnak. Gure gorputzak, gure gorputzaren kontra egiten dituen defentsak, batez ere. Eta nola prebenitu ditzazkegu, hau da, nola ekidin horietara ailegatzea? Beste saio batzutan aritu garen bezala, gaixotasun hauek ekiditeko oso garrantzitsua da sedentarismoa batez ere ekiditea, ariketa fisiko erregularra egitea. Sedentarismoa azkenean oso erlazionatuta dago obesidadearekin eta diabetesarekin, eta hantura edo inflamazioa inflamatu egiten du gure gorputza, eta horrek azkenean horrelako gaixotasunak sustatzen ditu. Ez hori bakarrik, loa ere oso garrantzitsua da, eta lo faltak ere horrelako gaixotasunak sustatzen ditu. Elikadura oreka mantentzea ere oso garrantzitsua da, azkenean elikagai osasuntsuak jan beharko genituzke gaixotasun kroniko hauek ekiditeko. Eta horrelako gomendioak emango dituzke batez ere. Eta gero, gantza eta gatza ere kontrolatu behar dugula, ez? Entzun dut, zeko purutan jamarko genuke gatza eta, gantza edo gantza mota? Gatza oso erlazionatu dago hipertensioarekin, eta ze gatz kantitate gomendatzen da, egunero 5 gramo baino gutxiago kontsumitzea gomendatzen da, gatzadetik, eta gero azukrea oso erlazionatuta dago diabetesa eta obesidadea bezalako gaixotasunekin, eta ze gomendatzen da horiek egiteko, 25 gramo baino gutxiago kontsumitzea, gutxi gora bera. Gatza azkenean badira koilaratxo bat gatz eguneko, eta azukrea 5-6 goiara gutxi, asko jota. Bai, hori da. Eta gero azukrea imaginatzen dut ere, hobeki dela zerbaitez ordezkatzea, igual eztia edo... Bai, horrelako elikagai naturalak erabiltzen baldin baditugu, edo azukre naturalak, edo integralak, hobeak dira, prozesatuak direnak baino, hori sustatu behar da, elikagai naturalak eta hobeak, prozesatu gabeak. Eta gantzen artean, ze gantz hartu beharko genituzke? Gantzen artean? Bai. Adibidez, arraina koipetxoek badauzkaten gantzak, edo adibidez, aguakatea, fruitu lehorra... Oliba olioa, ez? Hori da, oliba olioa oso garrantzitsua da, eta gainera hemen gure herrialdean... Bai, dieta mediterraneoan... Hori da, kriston garrantzia daukan elikagai bat da, eta oliba olioa oso garrantzitsua da. Gantzona da, ez? Gantzona, aguakatearekin batera, eta fruitu lehorrekin batera. Horiek dira gehien gomendatzen direnak batez ere. Eta gero badago beste zerbait egin genezakeena horrela eta oso garrantzitsua da dena hori, gaixotasun kroniko hauek saiesteko? Beste saio batzutan aritu garen bezala, dieta bada alde bat, elikagaiak eta dieta oreka mantentzea, baina batez ere ariketa fisikoa egitea, burmuina aktibo mantentzea, puzeak eginez, irakurriz, gauza berriak ikasiz, harreman sozialak mantentzea, lorduak respetatzea eta loari garrantzia ematea, gutxi gora bera 7-8 ordu lo eginez eguneko, eta horrelakoak egiteak laguntzen du gu osasuntsu mantentzen. Eta adibidez, tensio arteriala eta horrelakoak ere kontrolpean izateko, zenbat aldiro kontrolatu beharko genuke hori? Zer adibidez ez dut inoiz egiten. Bai, egia da, gazteak izan da, arraroa dela tentsioa altu edukitzea, baina bai gomendatzen dela, gure kasuan adibidez, 2 urtean behin egitea, gomendatuko nuke hori noizean behin tentsioa hartzea, baina bai arrisku faktoreak eta dauzkazunean maizeago egin behar duzu urtean 2 baino gehiagotan edo horrelako zer. Baina gazteak izan da, hori, noizean behin egitea ez dago gaizki. Zein izango nintzateke horrelako ez dakite hori adibide bat, ez? Adibide goiztiarra esango zenuken hau, behiratu tentsioa, ez? Igual... Adibidez, tentsioak buruko mina eman dezake, ez? Edo palpitazioak nabari ditzakezu,
badira oso klinika inespezifikoak, batez ere gaztea izan da, ez? Batzutan ukitzen dira beste organo batzuk, hori, riñon, ez dakit nola, ez nahi zoritzen nola esaten den Euskeraz, baina horrelako organoak ere uki daitezke, bihotza ere ukitzen da, baina hori batez ere buruko mina, eta batzuetan hori nabaritzen dituzula palpitazioak eta, bueno. Eta zorabioak ere horretan eragin izan? Bai, zorabiak ere, batzutan bai. Zorabiak izan daitezke, edo tentsio altua izateagatik, edo baxua izateagatik. Begira. Bai. Bale. Ba, bueno, kontuan hartu beharko ditugu guzti hauek, gaixotasun kroniko bat izateko, espero dugu, eta baldin badugu, ba, bueno, kontrolpean ez, ahal izateko. Elikadura batez ere, eta batez ere sedentarismoa ekiditu. Eta habito osasungarriak eramatea, programa askotan errepikatu ditugunak, baina hori, azken finean badira gure oinarria, ez? Oinarria, hori da. Ba, mila esker Irati behin ere, eta hurrengora arte. Hurrengora arte. Kardiobaskularreko osasuna eta prebentzioa. Gaixotasun kardiobaskularrak gizonen artean hilkortasunaren kausa nagusietako bat dira. Prebentzioa funtsezkoa da bihotz arazoak murrizteko eta hortarako elikadura osasungarria, ariketa fisikoa, alkoholaren kontsumoren murrizketa eta sakonki zaindutako pisuaren kontrola beharrezkoa dira. Ariketa fisikoak eta jantzi egokiak, kalitatezko gantzak, zuntza barazkiak, bihotzaren funtzioa hobetzen du eta kolesterol altua eta tensio altua bezalako arriskuak prebenitzen laguntzen du. Gizonen minbizia eta prebentzioa. Prostatako minbizia gizonen artean gehien prebenitu daitezken gaixotasunen artean dago. Prebentziozko azterketak, adibidez PSA testak eta goiz detekzioak aukera ematen du tratamentu eraginkorrak hasteko eta gaixotasunaren zabalkundia saihesteko. Larruazaleko minbizia, dermatitisa eta biriketako minbizia ere garrantzitsua dira eta horregatik eguzkitan egonaldia mugatzea, tabakoa ez kontsumitzea eta autoazterketa eta azterketa medikoak egitea konbeni da. Osasun mentalaren zaintza. Gizonen osasun mentala askotan zentralizatzen da laneko estresaren, depresioaren eta antsietatearen ondorioz. Estres kronikoak antolatutako jarduera fisikoak eta lankidetza gizartearekin laguntzen dute emozioak kontrolatzen eta osasun mentalean gogobetetasuna lortzen. Antsietatea eta depresioak maiz gizonen artean ezkutatzen dira eta psikologoekin edo laguntza medikoarekin konsultatzea garrantzitsua da, estresaren eta osasun mentala zaintzeko. Diabetesa eta pisu kudeaketa, diabetes mota 2 eta obesitatea gizonen artean arrisku handiko gaixotasuna dira. Pisuaren kudeaketa egokia eta ariketa fisikoak adibidez korrika egitea, igeriketa edo pedaleatzea onurak ekartzen ditu. Dieta orekatuak eta gantz osasungarriak kontsumitzea gaixotasun metabolikoak eta hormonalak saihestea laguntzen du. Elikagaiek zuntza eta omega-3 gantz azidoak barne hartzea beharrezkoa da gizonen osasunari laguntzeko. Hezur eta gihar osasuna. Osteoporosia eta artrosia adineko gizonen artean arrisku handiagoak izan daitezke, batez ere hezurren sendotasuna zaintzen ez badute. Kaltzioa eta D vitamina kontsumitzea eta gihar gaitasunaren entrenamentua garrantzitsua da. Ariketa fisikoak bereziki indar eta orekako ariketak hezurren osasuna sustatzen du eta funtzionaltasun independentea eta mugikortasuna mantentzen laguntzen du. Sexualitatea eta osasun sexuala. Osasun sexuala gizonen osasunean eragin handia du eta disfuntzio sexuala, prostata gaixotasunak edo sexo transmisiozko infekzioak saihestea beharrezkoa da. Hori lortzeko prostatako kontrolak eta sexualitate osasungarriaren zaintza funtsezkoa dira. Ariketa fisikoa eta elikatze egokia, libidoa eta sexu funtzioa hobetzen dute eta mentalki osasun sexuala ere garrantzitsua handia da gizonen ongizatean. Osasunaren jarraitutasuna eta azterketa medikoak. Gizonen osasunari arreta egokia eskaintzea eta azterketa medikoak egitea beharrezkoa da, adibidez, azterketa orokorrak, dieta eta arnasketa neurriak eta prostatako azterketak gizonen osasunaren zaintza erregularrean integratzea garrantzitsua da.
Bueno, oraikoan, alkoholak osasunean eta elikaduran duen eraginari buruz hitz egin behar dut. Alkohola elikaduraren eta osasunaren arteko isilpeko etsaia da. Askotan normalizatuta dugun zerbait da, baino gure osasunean eta elikaduran ondorio kaltegarriak ditu. Alkohola kontsumitzen dugunean, gure gibelak lehentasuna ematen dio alkoholaren metabolizazioari eta horrek bertze mantendu gaien nola vitaminak, proteinak edo mineralak xurgapena eta erabilera murriztu egiten du. Esate baterako alkoholak B taldeko vitaminen eta C taldeko vitaminen eta azido folikoaren xurgapena oztopatu dezake. Horrez gain, urdaiaren mukosa kaltetu egin dezake, eta horrek elikagaiak behar bezala digeritzeko gaitasuna murriztu egiten du. Epe luzera, alkoholak osasun fisiko eta mentalari kalte handia egin diezaioke. Gibelaren gaixotasunak sortu ditzazke, gantze gibela, gibeleko zirrosia edo hepatitisa bezala, sistema kardiobaskularrean kalteak ere ekar ditzazke, hipertentsioa edo bihotzeko arrisku handiagoa bezala, minbizi arrisku handiagoa ere izan dezake, batez ere ahoa, estegorria eta gibeleko minbizietan. Buruko osasunean ere eragina du, depresioa, antsietatea eta mendekotasuna sortzeko arriskua dagoelarik. Zein da alkoholaren kontsumoa murrizteko estrategia osasungarri bat eguneroko bizimoduan? Bueno, gizarte ingurunean presiorik gabe jokatzea. Ez da beharrezko alkohola edatea ondo pasatzeko. Ohitura berriak txertatzea aisialdian, kirola, paseoak edo bertzelako jarduera osasungarriak aukeratuz. Eta, laburbilduz, erran alkoholaren eragina gure elikaduran eta osasunean nabarmena eta kaltegarria izan daitekela, eta horregatik kontsumoa murriztea edo saihestea osasunerako erabaki gomendatsua dela. Ariketa honen izena Traster da kombinazio bat bi ariketan artin. Lehenengo ariketa izanen da, sentadilla bat egitea, beti, eta gero sorbalden pres bat. Hauek bide kombinatuz, beti, goiti. Orain, hurrengo ariketan goma erabiliko dugu. Berriz ere, buruz gora jarriko gara, konpentsaziorik ez izateko ariketa barruan, eta buruz gora izan da, bota dezakegu kusina goruntza, gure mentoia sartzeko, eta lepoko luzaketa txikia izateko. Bi mugimendu izango dira ariketa hontan. Lehendabizikoa, esker eskuina hartuta, gora eta behera egingo dugu aldaketekin. Hola, mugimendu dinamikoa, edo dinamikoa ez, mugimendu pasiboa saiatuko gara egiten gomaren eraginarekin. Hola, 8 aldiz egin dezakegu. Kontuan izan, bera, joaten denean gure hanka, gure lumbareak igo nahi direla. Orduan, kontaktua hartu behar dugu abdominalarekin hau ez gertatzeko. Bi hankak egingo ditugu eta hemen tip bat alakoa emango dizuet. Eskuinak bagara, soka ezkerrarekin hartuko dugu. Eta ezkerrak bagara, alrebes. Zergatikan, egunean zehar pasatzen dugun denbora. Eguneroko ariketak ezkerra edo eskuinarekin egiten ditugu beti. Hola,
pixka bat konpentsatu egiten dugu eta ariketa aldatu. Hurrengo ariketa ere bai, goma erabiliko dugu, baino orain beste motatako mugikortasuna egingo dugu. Berriz ere buruz gora jarri, hanka harrapatu eta ireki eta zirkundukzio ariketa egingo dugu. Hau bi eskuekin, bale? Kontuz ere berriz lumbarekin ez gehiegi altzatzea lurretikan. Hola, 5 aldiz eta beste albora beste 5. Bi hankekin. Asko dira erlaxazio sistemak eta asko dira ere horiek ikasteko moduak. Daukagun helburuaren arabera aukeratu beharko genuke nola ikasi erlaxazio hori. Normalean arazorik ez baldin badaukagu, nahasmendurik ez baldin badaukagu, edo zein tokitan ikas dezakegu. Kiroldegi batean eskaintzen dutelako horrelako aktibitate bat, edo badaude ere aplikazio batzuk, gidatuak direnak, zuk entzuten zoaz eta erakusten dizute, ez? Eta gero badaude profesionalizatuak daudenak, edo oso zentro espezifikoak direnak, edo psikologo batengana joaten algara ere bai, hori ikasteko normalean terapia baten barruan txertatu egiten dena, ez da zerbait espezifikoa, baina bai oso erabilgarria. Eta zertarako dira garrantzitsuak erlaxazio sistema hauek? Gure sistema osoa orekatzeko, gure sistema nerviosoa, gure nerviosistema, gure odol sistema, gure zirkulazioa, gure giharrak dena, orekan mantentzeko geroz eta lasaiago egon, orduan eta hobeto funtzionatzen du, gure bihotza polikiago joanen da, polikiago arnastuko dugu, gure giharrak indartsuago eta malguagoak izango dira ere bai, eta gure gorputzarekiko kontzientzia gehiago izanen dugu, eta horrek zer esan nahi du, gaitasun gehiago ikiko dugula, gure burua entzuteko, zaintzeko eta bar. Lagunduko digu ere bai, dauzkagun zereginak lasaiago egiteko lagunduko digu, hobetolo egiteko lagunduko digu polikiago jaten eta beraz hobeto elikatzen. Dena delakoa, ez? Liskar bat edo gatazka bat daukagunean, ere bai. Baldin badaukagu gaitasun hori, ez? Barneratuta lasaitzearena, horri aurre egiteko modua askoz ere lasaiagoa izango da eta beraz razionalagoa, ez? Printzipioz. 11 modu daude, izan daiteke arnasketa bitartez, izan daiteke yoga bitartez, eta bar, baina azkenean bilatu behar duguna da guretzat egokiena dena, eta barneratu asko praktikatu, edozein momentutan lasaitzeko gaitasun hori barneratzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.